Euskaldunok harremanak sortzeko oinarria gara. Eta gure lanaren kalitatea dela eta munduko bazter guztien laudoria jasotzen ditugu. Jaun andre horiek, Urkullu, Mendia, Azpiazu, Hurtado, Olano, bai, zuek denok, Euskadiko ostalaritzak bost edo hamar urte funtzio hori betetzen jarraitzea eta mundu mailako erreferentzia izatea nahi baduzue, eta lagundu iezaiozue benetan sektoreari. Zuek